Hola zuek, ze moduz? Bueno, aste honetan ez da egon bloga, porque, bueno, ganiz gaixorik, hogeita lau ez noan nahi kamari atera, eta eze besto. Baina, zuek gaur, hasiko bloga egon da. Bueno, ez dut eraban behar belarretxako honek. Igual ikustiko ez da zue incluso rara, porque ja aldu jaten tila korregaitxik nuan beti beta horrekoekin. Eta ia ez dut zikatu, oza, zikatu dut difusio horiakin. Baina zuek ezke nago hain moti nire gaurko outfitakin. Oze, zuek ezke hain moti. Oza, hau berrixada da tipo termikoa, baina aldaian politxagoa. Eta gero, ezke hau da, ezke jantzen bihot. Osea. Zuek da super ni, ja anla izan kuadriakoa, zen kuadrian danak daukeko lako bat, evidentemente en colores básicos, sentitzen duen de Raiders, baina, tipo, ez neban espero, zueko lako bat eukitzia bez. Super posik nago, eta honekin jumbian izazkera jendia, en plan, zela jumbiaz aurrekin, ez que... Zeba ez que me explicat. Eta hori, lanera noia, bueno, zati bat lanera, eta zuek gaur nire azkenengo lanego nahi izango da klaken, ofizialki, gero ja, pues, tipo laguntzen eta hori bai, baina, que fuerte. Ez naiz konstiente para nada, así que bueno, dia ordu bitxak laurden gutxi, geratu naiz ordu bitxak eta hogei hemen eritxazpixan ibaiekin, porque garri biosta santoto con el trasto danak, eta hori benin biot, pues, txapai pintura, horraztu, gozo prestau, porque eruan biot kamaria, eruan biot mikroak, eruan biot tirante duen kamisetat, porque hau da termikoa, eta gero aldatzeko, eta poltziai esas cosas. Bueno, zuek ja buzian, ekarri dut kamiseta bat, indot bideo bat, poltzan kabitza jaten gauza guztiekin, eta... Ja, nire zuzuk poltza hori. Grabatzen dago ez ebez. Eta bloga zara grabatzen? Bai, porque azte honetan ezaten. Buenísima. Gero agertuko dira. Ba, hori pia gauza poltzan kriston berua, eta manga mozta bai. Hola zuek, heldu gaia, ikusi hemen dauzkatia bi pultzerak, prentsa eta askekua, eta grau mikrofoneua. Hello. Juhu! Ezi, pixka perezia mate guztan. Atortxuko espazio berdina, evidentemente, hor ikusiko zuen Maider. Zuek jazta! Por si acaso chulo. Hola zuek! ¡Qué sorpresa! Hemen gare, aske! Azke izateko jaioak. Bueno, zuek, nagoleketarik ja apalun behau, porque gero dago ekitaldia eta gero menina. Eta hartu dugu. Izan, zibotzuak. Guau, zelua. Eta patatak. Zapingoia. Las mejores. Pentsan apaldu itxet. Hola zuek, hemen gare aske. Zuek zegoen zarete. Ja pensau jaiko amigdalitis. Ya estamos de amigdalitis por te baitu. Oñatiko jendia, es que... Someday